1942 eta 1943 urtea gogorrak izan ziren Atlantikoa, zeharkatu nahi zuten samoantzientzat. Ondora zen errazak, ziren barkuok Alemaniar itxaspekoentzat. 1941 eta 1944 urteen artean, Alemaniarren mendean izan zen Hendaiatik ipar Lumuturrerainoko itxasertza. Aitonak kautxu fardelak aurkitu zituen behin Frantziako kostan arrantzan zebilela, naufragio baten aztamark. Ondo gogoan du gure amak Aitona kautxuaren diruarekin erositako zapata berriekin agertu zen egun hura. Alaba bakoitzen zarantzat pare-barea ekarri zuena. Mielek behin Galizia aldean jaso, zitzaiena ere kontatzen du. Handik zebiltzan, egaluzearen atzetik. Kostera luze, zioala eta ontzia pintatzea, otu zitzaion lemazainari. Ontzia jaso egin, zuten lehorrera eta pintatzen hasi ziren marinelak berak. Sekulako ikusmina sortu zuen horrek. Egunero, jendetza urreratzen zitzaien itsatzontzia ikustera. Haiek ez zuten ulertzen zergatik. Azken batean, bajorako ontzi bat besterik ez zen. Galizian zeudenen antzekoa. Geroxeago argitu zen kontua. Zabalduta zegoen paraje haietan euskal barkuek kristaleskoa zutela azpia eta horrexegatik arrantzatzen zutela horrenbeste. Kristalesko azpi hori ikustera zioan jendetza. Euskal portuetako barkuak ez ziren izango. Ez izkarragoak eta haien arratzak ere besten parekoak izango ziren. Baina, distantziak beti sorten du misterioa mitoa. Miel herrira irritzi zeneko urte baietako giroa ere badator zintan. Argirik ez zegoela herrian. Goizeko ordu txikietan iratzarten zituztela. Etxerik etxe joaten ziren zaineroek eta handik gutxira trasko hotza baino ez zela entzuten kalean. Egurrezko oinetako ura jantzen zuten bakarrik itsasoan aldiz ortozik ibiltzen ziren. Jaiegunetan abarketak.